Hemen ere, batzuk, euskarari egoak moztu nahi izan dizkiote. Ez ospa ez egiteko, baizik eta lingua navarrorum izateari utz ziezaion. Halere, saiatu diren arren, euskarak hemen, hegoaldean, egoak baditu, eta gure artean, gure herrietan, egoten jarraitzen du. El euskara vuela sobre nuestros pueblos gracias al trabajo que desde hace años vienen haciendo las asociaciones, y tiene alas. De ellos se encargan iniciativas como Porrusalda, con un objetivo claro. Gure eskualdean euskararen presentzia nahiz erabileari bultzada berria ematea, kultura ekitaldien bidez, euskara kale eta karriketara atereaz, eta euskara herri ezberdinetako topagune bihurtuz. Gure herrietan aspaldinik egiten ari diren hainbat herri ekimen batzen dituen errezeta honek ekitaldi eta jarduera berriak biltzen ditu eta datozen hilabeteetarako agenda bateratu berean eskaintzen ditu. Hori guztia osagai komun batekin, euskara. Horrelakoa da Porrusalda, gaur aurkezten dugun ekimena. Porrusalda ere plater gozoa da. Sukaldatzen denean bere aromak ez ditu zonifikazioak ulertzen eta estauzeimenak bereizten ere. Baizik eta bazter guztietan iristen da, eta osmo hori bera dugu lingua navarrorumekin. Mapetan marrazetako hormak genditzea eta Nafarroako bazter guztietara iristea.